Kaixo denoi eta ongietorri Zurriolako butaka saiora. Aurten ere hainbat hedabide elkartu gara hau aurrera eramateko. Berria, Hamaika, Kanaldude, Irutxoloko hitza eta zinea.eus. Denon artean saiatuko gara zinemaldiaren inguruko xehetasun guztiak zuengana helarazten. Woody Allen zinemagilearen Rifkin's Festival pelikularekin inauguratuko da aurtengo zinemaldia. Eta gaur goizean ikusi ditu kolak, ilarak jendea zai zegoen pelikula hau ikusteko. Baina privilegiatu gutxi batzuk bakarrik ikusi ahal izan dute. Eta haietako bat etorriko zaigu bisitan, Urtzi Urkizu Berriako kritikaria izango da gurekin eta kontatuko digu ze iruditu zaion pelikula. Baina aurretik elkarrizketa nagusian Lara Izagirre zinemagile eta ekoizle zornotzarra izango dugu bere film Norari buruz hitz egiten. Berak kontatuko dizkigu filmaren nondik norako guztiak. Baina tira, badauzkagu eduki gehiago. Honena hastea izango da. Has gaitezen ba. Jende askoren galdera da, nolakoa izango da aurtengo zinemaldia? Bueno, honena Jose Luis Rebordino zuzendaria entzutea izango da. Aurten gure helburu nagusia proiekzio guztiak presentzialak izatea izango da. Oso berezia izango da jaialdia aurten. Eta horregatik gure jaialdia jende gutxienekin izango da eta gainera segurtasun neurri askorekin. Aipatu dizuegun bezalaxe, zinemaldian gaur Nora euskarazko filma estrenatuko da, Zinemira sailean hain zuzen ere. Eta gurekin daukagu Lara Izagirre, bertako Noraren zuzendari eta ekoizlea. Ongi etorri, Lara. Eskerrik asko. Ekoizle anderea. Bai, ekoizle, gidoilari, zuzendari, gauza asko indotaz pelikula honetan. Bai, hainbeste gauza zergatik. Ba ez dakit, azkenean ekoiztetxe txiki bat ekosunean toketan datzudan aitea. Eta, bueno, ekoizlearen zatia ez dut gomendatzen, sortzaileantzako egia esan. Bai, ez dira oso bateragarriak, ez dute bateragarriak. Ez, eta egiten dago gogorra defendatzea ekoizle bezala zuk sortutako zerbait, danean zerbait oso intimoa edo... Bai, berez talka naturala da, ez, ekoizle eta sortzailearen artekoa. Torrozuk zure buruarekin egin duzu borroka, denbora guztien. Bai, ez, bai, nola kudeatu dirua eta nola egin nahi zenuena. Nora pelikula delikatua da, ez? Bai, uste du baiet. Zuk esango duzte, zer ikusi dozun eta... Bai, iritsi zait, lehen komentatzen nuen, badago François Saganen liburu bat, bibolinek batzutan triskantzak sortzen dituzte. Los biolines a veces hacen estragos. Eta pixkat hori, ez? Biolina dela gauza delikatua bezala, baina botere handikoa izan daitekela. Eta horrela perzibitu dut zure pelikula. Jo, eskerrik asko, ze gauza polite. Bai? Bai, nik uste badekola asmo orokorra pelikularena da izatea oso arina, freskoa, errez ikusten dana, baina gero badekola azpitik beste mezu sakonago bat eta hor geratzen dana, edo bueno, holan, dekoz bi irakurketa edo geruza desberdinak, bai. Emakumeentzat eredu izan daiteke edo inspiratzaile edo inspirazio iturri izan daiteke? Jo, bai, izango zan hain polite izatea inspiratzaile. Espero dut baietz, nik uste pelikularen galdera potolo honetako bat dela zer nahi duguein, baina zer nahi duguein gure burueri galdetzea, benetan. Eta zintzotasunez, ez? Eta uste dut, emakumeok askotan ez dekogula aukerarik, aukera dekogunean ez dotzegula aukerarik emoten gure burueri benetan erantzun hori emoteko edo aurrera egiteko. Eta nik uste Nora bere arruntasunetik eta danez oso, ez dakit, gure modukoa edo nire modukoa, ez? Polite dela, emakume desberdinek ikustea, ze igual beragan ikusten dute aukera bat, beraiek ere egiteko nahi dutena, izango dela beste gauza bat, ez? Bai, personajeak badu antieroi puntu bat, ez? Momentu baten ere antipatiko eta guzti, ez? Ikusten duzu, zen eska desatsegina, ez? Bestea, bueno, ez dugu spoilerik egingo, baina baditu momentu batzuk desatsegina agertzen dena eta hori ere eskertzen da, ez? Nolabait, ez ikustea norbait personaje bat idealizatuko duzuna, ez? Edo gugan ditugun egongo dana. Bai, orain pelikulako aktoreak ikusi dute, teknikoak ere bai, eta
nik oso ondo pasatu nuen bakoitzak kontatzen, zelan ikusten zuten nora, ez? Eta bakoitzak esaten zen gauza desberdinak. Eta batzu, super ondo, super maja, izango zen nire lagune, beste batzuk, ez? Osea, friki bat da, deko punto bat oso ume txikiena, eta azkenean, anegaz eraikin egunean, ane Pikasarekin, jorratzen ginen hori, ez? Non dago bere heldutasun maila eta bere zertarako da heldua eta zertarako ez. Eta horrek egiten du batzutan pelikula ikusten duzuna esaten duzu. Baina nik uste dut bai danok dekogula pizkat hori, ez? Gauza batzuetan gauz maila baten edo, bizi izen duguz gauza gehiago eta gara helduagoak eta beste batzutan harrapetan dozko lehenengoz eta... Baina ondo dagoela hori ere baimentzea gure ez? Bai. Batzutan izen behar gara desatzegin. Ontze gogoratu naz, bada batzutan desatzegin nora, bai, ondo dagoz, hori ez, esaten izunez, anti-heroi puntu hori ematen dio eta ondo dago. Baina, alere, ausardia handiko persona da. Baina, zuk erakutsi duzu ausardia hori nolabait beldurretik, erakutsi duzu ez ausarta den persona, eta beldurrez beteta den persona bere beldurrei aurre egiten, ez? Bai. Guk noraren izakera erabakitzerak orduan nerekin esaten otzen. Bera ez da super ausarta, ez da jaiotzetik ausarta. Eta hori oso ondo eslatzen da. Da bildurtie, baina bada, gero, pelikula aurrera doan inean, ez, bihurtzen da ausarta, baina bere erara, ez, eta hori da nahi ginuna egin, ez. Bai, eta hori oso ondo erakutsi duzu hori. Eta horregatik da erraza identifikatzea nola baitez, personaje horrekin. Hane aipatu duzan Pikasa, ze izan zen lehenengo olioa, ala arrautza, ez nahi. Ze hane bera ere ilustratzailea da, marrazkilaria da, eta hori nola planteatu zenun? Bai, lehenengo zan gidoia, eta gero ezagutu neuen hane, etorri zan kastinera, aukeratu neuen, eta gero berak lagundu dozten aldatzen gidoi hori. Orduan, momentu batean olioa eta arrautza bihurtu zen gauza bardine. Hasieratik izan marrazkilaria nora bera? Hasieratik zituen bidaia kuadernoak. Orduan... Baina ez dakigu idatzi ziren edo... Hori da, ziren mixtoak hasiera baten, baina ja... Eta esan izan erabaki erraza beretzat, ez? Esan dutzen joan, mesedez ilustratu noraren kuaderno. Ilustrazio guztiak bereak dira. Bai. Eta bideo oso polita izan zen, berak egin zeuen ilustratzaileen lana, eta berak proposatzen zituen gauzak norarentzat izan ziren guretzat modu bat ulertzeko nora. Ordan pertsonaia aurkitzeko. Ze hane urrundu zan pizkat berak egiten duen ilustrazio lan horretaz, eta ean norak zer egingo lukeen elkarrizket. Aktore bezala orduan nola interpretatuko luke marrazkilaria den norbait, baina bera ez dana, noski. Hori oso ariketa interesgarria iruditzen zait, aktore batentzat. Bai, eta ausarta bai. Zaten dozten nik inoz ez neusen ingo honek akuarelak, pelikularen hasierako. Ez da bere erremainta arruntena, ez? Baina esaten duzten, baina norak bai, eta erabiliko zeusen kolore guztiek, eta ez dakiz eta horregatik hasierako ilustrazio horiek dire dana batera, ez? Koloreak aipatu dituzu, eta kolorea oso zainduta dago, ez? Rodaje baten dagoenean, ez da konturatzen, ez gero emango dioten tratamendua edo, ez? Eta iruditzen zait koloreak garrantzia handia daukala, edo... Bai. Beitu, hori dator alde batetik, Un otoño sin Berlin pelikulan, kolore guztiak apaldu genituen, eta udazkeneko koloreak, hori marroizkak, dana zan, suabetxora, eta pelikula honetan nahi neuen egin gauza bat ezberdina zentzu horretan. Eta horregatik esan ginen, venga, kolorea a tope. Gero, apur bat bildurtzen nintzen, ez? Ikusten neuen dana deko kolorea pelikulan, ez? Baina, urdina da oso protagonista, kotxearen kolorea gure paisailean bai itsasoa, zerua, berdea ere bai, eta gero kontrastatzen dugu elementu desberdinekin eta dira magentak edo laranjak noraren erropetan askotan, edo kanpindenda, dala horia, eta dago joko hori. Osa ez da beti kolore bat eta oso... Paleta bakarra ez da, baina bai oso zainduta dagoen zerbait. Hor lagundu doztien, Gaizka Brullo Bargazki zuzendariak eta gero Izaskun Urkijo kein zeuen kriston lana, ez? Arte zuzendariak, eta gero iratzek ere bai, erropak ere dana. Eske bai usteot lortu dugula oso oreka polita departamentu desberdinen artean, eta emoten duela dala bat
Bai. Eta hori ez da erreza. Ez da erreza. Emakume asko dago, Bai. bertan lanean, lantaldean, eta baita, noski. Bai. Unotoñozin Berlinetik ja taldea izan zen nahiko, parekatua, ez? Eta kin dugu zein ja emakume asko. Eta oraingo honetan, pizkate gogo eta gini, zegoeratan gauzen emakumeak eta, bai, alizen duten danetan, aukera emon dut. Eta oso ondo, eta posik nau, deskubritu dotazen talentu berriekaz. Eta bai, eta gero historioan berriro emakume protagonista bat, eta horrek ekarri deuz beste, beste begirada batzuk, bai. Importantea da, gainera, Nora personajeak emakumeekin daukan harremana. Emakume batzuk topatzen ditu, road trip bada, berez, eta orduan emakume batzuk topatzen ditu bidean, eta garrantzia handia dute emakume horiek, ez? Nahiz eta denbora gutxi pasa beraiekin, badute, beraiek, Norak berak uzten die zerbait beraiei eta beraiek ematen diote, ez? Itziarritu inokin daukan esan hori, surrealista xamarra dana, eta oso ondo enkajatzen duene baitere. Bai, bada hor, bai, ez dakit ez da izen oso voluntarioa idazteko orduan eta zer ekartzen dutzen pertsonaia bakoitzak berari eta hori, baina bai uste dut ikusten duen edo elkartzen den emakume bakoitzak erakusten dutzela zerbait, ez? Batzuk bihurtzen dira pizkat eredu eta beste batzuk erakusten dutzie zer ez, ez? Eta hor badabil, baina bat gustetan daztena da pelikula honetan inorez dela oso perfektua. Bakoitza deko zela bera gauzak, ez? Eta Nora dabil hor, pizkat eredu bila, eta azkenean konturatzen den arte, ez duela behar eredurik berak tope behar duela bere modua. Bai, momentu baten espektatiba zapuzten zaioera bat, zaizkio, berez hartu du kotxea, bidai hori egin du Euskal Herriko kostaldean zehar, eta espektatiba batekin edo helburu batekin, ez? Eta hori, azkenean espektatiba hori nola zapuzten zaion ikustea ere, ikusle bezala esatezu, neska, merezi duzu, ez? Gaixua, baina, hobeto pentsatzen zen daukan. Bai. Ez, nik uste dut hori dela irakurketa ona, azkenean, nik hori ikusten dut dela bere subkonstienteak eroaten dutze erabaki txarrak hartzera momentu batetik aurrera bata bestearen atzetik. Baina gero direla erabaki onak. Azkenean behar zegoen gauza desberdinei aurre egin, eta, batzutan aurre egiten dozu zenean, horri denporan luzean zehar aurre inbarikitzi dozu zen gauzak, ez da izeten erreza. Eta bai, momentu batetik aurrera hasten da, bata bestearen atzetik, eta bai. Eta, zuk esaten duzuna ez gauza txarrek batzutan gauza honak ere ekartzen dituztela, ez nolabait, hau ezten du krisi baten dagoelako nolabait, ez? 30 urte inguruko krisi horretan, ez du betiko rola bete nahi, bere inguruan badaude olako ereduak, baina berak ez du horrela. Eta bere burua bilatzera edo, dijoan nolabait. Bai. Hori da, azkenean oso ondo laburtu duzu. Zure buruarekin edo badauka zer ikusirik edo? Bai, seguro, ez? Azkenean idazten dozunean, nik idazten duten moduan, beti da hor nire bizitzan zati bat, eta hala. Baina ez dut oso kontzienteki egiten, ez? Baina, bai, nire ustez hori garrantzitsua da. Ni igual ez sentitzen Nora bezain galduta momentu honetan, baina bai egon nintzen momentu batean, orduan bai deko nik bizitako gauzetatik, zerbait, ez? Baina bai guztetan dazte hori, ez? Bidea aurkitzearen gauza hori, ez? Ez dazte guztetan bizitzan egotean geldi, leku batean, edo, ni inoz ez sentitzen eroso. Erabaki dutenan zer egin eta nagoenan egiten amaitu da magia guztia, eta nahi dut beste gauza bat, edo, ez dakit, orduan izaten da gatza niretzat. Adibidez, Nora pelikularen hasieran dago, bere herrian, familiarekin, eta ez dago txarto, guztiz txarto. Horregatik hori da, ez? Zenba jente dauen, ez dauena zoriontsu, baina ez dauena guztiz txarto. Baina konfort zona horretan edo. Hori da, eta ez dana irteten hortik, ez? Eta ni ustez pelikula dekon lotura nigaz da hori, ez? Gogoratzen dozte, begiratu zube bai non zauzen, eta ze erabaki hartzen dozu zen,
hortik urtetako edo ez, ez? Bai, une oro galdetzea zure buruari non zauden, ez? Bai, bueno, unero Egunero, baina bai, presente aukitea eta noizean behin esatea, bueno, begira, bai, ze batzutan hain askardoa bizitza eta dana esarela konturatzen. Bai, oso personaje importantea da zentzu hortan, noraren erabaki hori hartzeko orduan, bere aitonarena. Eta kuriosoa da nola islatzen duzun aitona biloaren arteko generazio bat, belaunaldi bat salto egin, eta hori importanteak izan ziren zuretzat. Gainera, aipatzen dut, dedikateoria ere zure aitona monantza da. Bai. Importanteak izan ziren zure aitona monantza. Emozionatuko. Bueno, zilegi da, Ez, bai, oso. Dana gainera, amama bat ez neuen ezagutu, baina aitite bizi zen guretzean, 17 urte aukin zen arte. Eta beste aitite eta mama, amama hor dau bizirik, esan dut etorteko, estrenora, baina esan duzte ez, ni hablar. Koronavirusarekin ez ez. Eta esan dut, badeko bere adina eta azkenean bere erabakie da. Baina bai, izen diez oso garrantzitsuak eta niño badirez. Eta bai batzutan iruditzen dazte, dala beste harreman mota bat, aukera dekozunean benetan ezagutzeko eta ez dira zure gurasoak, orduen beste leku batzutatik egitzen dutzu, ez? Eta nik bai eureri nire bizitzan, eta bai nahi nioen egin zeuzer, omenaldi txiki bat edo zeuzer, ez? Bai, beti egon da hor eta niretzat izen da garrantzitsue. Eta batzutan emoten dugu bai bizitzan pertsona nagusi bat hiltzen danean, dolua ez dela existitzen, ez? Eta nagusi esan, lei de vida eta ala. Eta niretzat ez da izen hola, niretzat izen direz oso pertsona importanteak eta bardin da hil zen bat direz 70 urtegaz edo 80-egaz, ez? Orduan hori bai, ustetan dazten. Héctor Alterio da, aitonaren egiten duena, Zer, a ber, zer esango doztezu. Zoriona, lortzeagatik, ez? Lujo bada, ez? Pentsatzen dut. Niretzako amets bat. Lortu ginunean bera etortzea pelikulara. Bai, izan dana gainera hemen eginen zinemaldien koprodukzio foroan Latinoamerikarekin. Eta horraz eginen pentsatzen, igual, aitite, Latinoamerikako aitite bateko, ondo ingotzela pelikulari. Eta hor, berbeetan ez dakiz zer baina nor, ez dakiz zer ez dugu ezagutzen inor, bestak nesketan ikasen, munduko aktorerik onera da Héctor Alterio. Eta dana gule guan hor, sorpresa. Vale. Eta esan egin, Héctor Alterio, eta orduan hasi ginen, pizkat begiratzen adibidez ez genekien bizizala Madrilen. Eta orduan hartu nioen eta idatzi notzen eskutitz bat, eskuz, eta bidali notzen Un otoño sin Berlinen DVD-a. Eta berak deitu dozten, berak ez deko mugikorrik, dituzten etxeko mobiletik. Etxeko... Telefonotik, fijotik. Eta hartu neuen, eta... Querida, Tania, Héctor Alterio. Eta esan dozten, asko gustatu zitzaiola Un otoño sin Berlin, eta aktoren lana oso ona zala, Un otoño sin Berlinen. Eta orduan, bera presegoela, lan egiteko, agian, gustatzen bazitzaion gidoia eta agenteak, diru kontu batera heltzen bazan, baina beragatik bazan, konfiantza zeukala nire lanean, zuzendari bezala, aktorekin egin nuen lanaren. Horregatik, hori esan berriz, ontzi importantea den, aktore ontzat, egotea zuzendari bat aktore lana zaintzen duena. Azkenean hori da geratzen dena, ez? Nik uste urtetan Euskal Zineman edo sensazio hori daukat, ez dela inbeste zaindu aktoren lana, aktorek batzuk, zuzendari batzuk hori esaten dute gainera, aktoreak egin dezala bere lana. Suposatzen da badakila, ez? Baina nik uste hori gabezia badala nolabait, ez? Zuzendari on batek, nire ustez, ondo zuzentzen ditu aktoreak lortzeko berak nahi duena. Nik konturatu naz, niño gaur egun Un otoño sin Berlinen aktorekin egindako lan horrek sari asko moten doztez, ez? Badator zakin hor, noski, zuk izin Un otoño sin Berlin, eta beti dator, edo gehienetan dator, aktoren lanari lotuta, zer lan egin nuen eta hortik, ez? Eta nik uste aktorentzako, eta orain, pelikula hau eta gero egiten badu beste casting bat, emakume gazte batentzat bihurtuko naz, Ane eta Irene dauz super eskertutez, ez dauz horrelako protagonistak eta gero
hilabeteak lanean, askatasun guzti eraikitzeko pertsonaian nirekin, gero azkenan oso polite da, eta da niri gehien guztian daztena. Eta Hector Alterio dago pelikulan, hori oso ondo ginuelako Un otoño sin Berlinen. Ba, zorionak. Bai, eta niretzat izen da, ez dakiz lan esan, egin zuen pelikula 80 urterekin, Bai. eta ikustea zer dan, bueno, esketana, osea, ulertzen dozu zer dan ofizio bat. Bai. Ez, zelan, da oso ona, dau beste nik ikusten nuen eta badau estena bat lurrean dagoena, ez? Eta toma bakoitzean, ezin nuen sinestu antzesten dauela. Eta ordin joaten nintzen, eta, Hector, ¿estás bien? Eta me mira así, claro, estoy actuando, digo. Gorka Cornejo skriptarekin horrezaten, ez? Baina dana ondo doa, Hectorrekin seguro ez dauela txarto. Eta ez bere lana egiten dago, tani, bai, oso polita. Hector zeneukan, eta gero zeneuzkan, bueno, daude pelikulan, zeneuzkan, zureak balira bezala, ume batzuk, 3, Bai. Eta deigarria egiten zait, zenik lehre, umekin lan egin dut, eta oso gauza zaila iruditzen zait. Eta oso natural daude. Nola lortu duzu, hori naturaltasun hori? Bueno, aukeraketatik euretirez nahiko olakoak. Eta gero gonda hor Naiara Carmona, egiten duena pelikulan bere amaren lana, baina gero lantaldean izan da beraien coacha. Orduan, bueno, ez da izan erreza. Ez que ez da erreza. Maila horretara heltzea, ze holan egoteko kamara aurrean, askotan egon behar dira horrela kamara atzean ere bai. Eta hori bai izaten da zaila, gestionatzeko. Baina gero emaitza bada polita, ez? Ikusten dozuz bere horretan eta... Bai, oso ondo egina dago. Hori dana da, nik lagundu dutzet, baina Naiararen. Ba, esaiozu. Orduan, Un otoño sin Berlin, hau pelikula hau da, tierra da, esan dezakegu, urrengoa ze izango da negukoa. Seguro. Tokatzen da, ez? Ze proiektu daukazu, buruan behintzat? Edo ze gustatuko litzaizuke egitea? Ez dekote zer, benetan oin momentuen nahi dutena da, ja erakutsi pelikula eta disfrutatu. Bai, eta deskansatu. Bai, eta pizka deskansatu. Oso prozesu, jendeak ez du pentsatzen pelikula bat egitea sekulako urtetako prozesua dela, ez? Gidoia azten dezunetik, finantziazioa bilatu. Zenbat noiz hasi zinen hau egiten? Lehenengo gidoia da 2016koa. Pentsa, 4 urte. Bai. Ez, denbora eskardoa eta emoten dugu ezetz, baina bai. Eta hori nahi dut, nik dekot oso oroitzapen ona Un otoño sin Berlin, jentearekin konpartitzearena, oso ona. Hori izan niretzako pelikularen gauza politenetakoa. Lehenengoa zen eta arrakasta itzela izan zuen gainera. Bueno. Handia, de jentea. Bueno, bastante. Bai, ez? Bai, zona handikoa izan zen, esango nuke. Baina niri hori, gehien guzti daztena izan zen hori, gertuko harreman hori eta jenteari entzutea zer iruditu zitzaion eta orduen hori nahi dotein. Eta ongonaz urte bat hori egiten. Bueno, gero zinearetetara ia nos estreinatzen dan eta hori dana, baina nire helburua da hori. Eta badekotaz gauzak buruen, baina ez dakit momentu honetan zein izango dan ideia guzti horietatik ingo duena, plaf. Edo igual bat bez. Igual bat bez. Me retiro. Ikusiko duzu, bat batean argia ikusi duzu, hau, honetaz hitz egin nahi dut. Bai, ez, eta batzutan... Me retiro ez dut uste, ez dut uste. Batzutan ematen duz gogoa. Bai, egia da. Bai, ez da... Denbora guztian ematen du gogoa, baina seguro ez. Zinemaldien ematen dudanak oso polite, baina gero da eguneroko lana ordu asko eta... Eta frustrazioari aurre egin behar izate baitere ez. Bai. Finantziak eta batzutan ez dela bat erraza. Ateak jo eta ez zabaldu. Bai, edo ateak jo eta horrela zabaldu, txiki. Eta esan zer egiten dozartzen, sartzen. Bai. Azkeneko galdera bezala, hemeneko lehendakaria zara. Bai. Emakume bezala, gehiago tokatu zaizu borrokatzea, zuk uste? Bai. Hala da, ez? Hala da, bai, ez dut azalduko. Igual Un otoño sin Berlinen garaian, emango notzun esplikazio bat, esango notzun, edo agian zalantzaren bat izan. Bai, edo daturen bat emango zeneak, Orain esaten dut zunitu. Ikusentzunezko eskoletatik ateratzen direla launek ez, baina orain... Bai, bidea zailagoa da, gaur egun asko ere zailagoa. Emakume izateagatik. Bai. Eta ez bakarri zuzenari lanetan ibiltzeko, baizik eta zinemari lotutako ia alor guztietan.
Orduen, bueno, behar doguz emakume gehia, eta ia purka bidea erresten dan. Baina nik gogoratzen dut Un otoño sin Berlinena aurkezpenean, Victoria Eugenian, zan euskal zinemaren gala, eta nik esan neuen orduen, esan neuen, ea hemen zaudeten ekoizleok emoten dauzu esen aukera gehiago, datozen emakume zuzendari berriei, ez? Eta 5 urtetan, ez dut zut esango zenbakia, baina pentsatu, ia zenbat emakume zuzendari berri aukin dugu zen Euskal Herrian. Fikzioa egiten. Eta erantzun horregaz, ja... Luzemetraiak egiten, ez zait horrela burura etortzen... Ez da bat? Badaude, badago Jaionekan Borda, baina egin du kanpoan. Eta dago beste neska bat, dala Alice, ez dakit zer dauka gizon artistikoa, eta egin zuen pelikula bat ingelesez, David Botarra, baina ere bai egin zuen Bartzelona. Orduan, bueno, Euskal Zinemak igual bestu behar ditu pizkatxo bat emakumeak, lehenengo eta behin ausartu daitezen proiektuak aurkezten eta aurrera eramaten. Eta bigarrenik ez daitezen joan beste leku batera pelikulak egiten. Bueno, Lara, plazer bat izan da, zurekin hemen egotea. Jarraituko nuke gauzetaz hitz egiten, eta zure pelikulari buruzko iritzi ematen, baina ez da kontu. Bai. Egun topera zabiltza egun egotan, elkarrizketak eta ematen. Pilu bat. Bueno, disfrutatu. Bai. Eta mila esker etortzeagatik. Bueno, zueri. Mundu mailan zinema jaialdi garrantzitsua da, zinemaldia. Aztergai ere bilakatu dira zinema jaialdiak eta EHUko udako ikastaroetan nazioarteko zinema jaialdien inguruko ikastaro bat egin zuten irailaren hasieran. Ezagutu dezagun ikastaro honetan hitz egiten ziren kontuetako zertzelada bat. Zine jaialdiei buruzko ikerketaneko berria da, 2007an da momentu importante horretarako, eta azken urteotan batez ere ikasi dira edo ikertu dira zine jaialdiak ikuspuntu desberdinetatik. Adibidez, programazioari begira nola herrialde baten filmak zirkulatzen diren zirkuitoan zehar, bestalde instituzionalki nola dauden antolatuta jaialdiak, historikoki nola garatu den zirkuito internazionala. Badakit beste jaialdi batzuk artxibo ofizialak dauzkatela, hemen daukaguna baino garatuago daudela, baina elkarlan hori eskolarekin batera nik bakarrik ezagutzen dut hau. Eta uste dut emaitza oso interesgarriak emango dituela. Birpentsatu izan dugu eta birpentsatzen ari gea zinemaldia beraiei esker. Izan ere, aurten sortu dugu zinemaldian sekzio berri bat, atal bat, pentsamendua eta eztabaida izenekoa, eta harreman horretatik ateraketa dago. Azken urteotan, industria gero eta garrantzia handiago hartu du zine jaialdietan. Horren eraginak oso desberdinak izan daitezke. Alde batetik, profesional internazional asko bereganatzen ditu jaialdiak. Horrek bada ona, ekonomikoki, turismoarentzat, eta bar, baina bestalde gertatzen da, askota hainbeste esfortzua eskatzen duenez, askotan ahazten da audientzia lokala, bai? Donostia Zinemaldia leku bat filmak programatzen dira, ez bakarrik 9 egun hauetan, baizik eta Tabakaleran, urtean zehar. Baita da leku bat filmak produzitzen dira, edo behintzat lagundu ditzakegu prozesu horretan, bai Team Study jarduera horretan, Works in Progress, industriako jardueretan, eta hirugarren zati hau, pentsamendu eztabaida, nun hausnartzen dugu zinema ikuspuntu guztietatik. Gero eta espezializazio gehiago daude, gero zure jaialdiaren identitatea argi sortu behar duzu eta lan egin behar duzu asoziatzeko zure jaialdia zine mota konkretu bati edo espazio geopolitiko konkretu bati, eta hori guztia kombinatzea benetako erronka da. Berlin eta Donostia
zinemaldia direla nik esango nuke publiko zinema jaialdi nagusia, ze adibidez orain COVID garaian online zatia bai izan daiteke zati bat, laguntza bat aurten bereziki, baina guretzat esentzia, muina dagola zinemaretotan, proiekzioetan, publiko aurrean. Zinema jaialdien arteko kolaborazioa, elkarlana oso garrantzitsua izan da. Veneziako kontuak alde batetik erakusten du zinema presentzialaren defentsa eta baita zinema aretoen manifestu bat, beraien aldekoa. Zinemaldia bezalako jaialdiak argi esan dute, edo presentziala gara, edo ez gara izango, ez dugu onlinera joan nahi, ez bakarrik desberdina delako baizik eta epe luzera begira, mehatxu bat delako guretzako eta ikus-entzunezko industriarako. Mota guztietako lanak ikusi ahal izango dira aurten sail ofizialean. Horietako batzuk Cannes zigilua daukate. Hau da, Cannesek hautatu zituen, baina jaialdia bertan bera gelditu zenez ezin izan ziren estrenatu. Eta Donostian lehiatuko dira. Jakin dezagun ba, zein diren sail ofizialean estrenatuko diren lan horiek. Donostiako eta Gipuzkoako hainbat lekutan grabatu zen Rifkin's Festival Woody Allenen pelikula. Gaur zinemaldia berarekin estrenatuko dute, baina herritar gutxi batzuk ikusteko privilegioa izan dute dagoeneko. Tailetako bat gurekin dago, Urtzi Urkizu. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Bueno, ze iruditu zaizu Woody Allenen pelikula? Bueno, ondo. Bai. Woody Allenen oso estilokoa. ohiko obsesioen eta pertsonaien tankera daukan pelikula bat, baina Donostiako txokoekin. Personai oso neurotikoak eta betiko urduritasun horrekin, berea duen urduritasun horrekin edo, ez? Bai, gaina protagonista da judutarra, Nova Yorkekoa, hipokondriakoa eta
emakumeekin arazoak dituena, bueno. Bera. Bai. Donostian kokatu da dago? Donostia aipatzen da pelikulan? Bai. Denbora guztian. Gainera, Donostiako zinemaldian girotuta dago, historia guztia gertatzen da Donostiako zinemaldian. Hau da, emakume bat da, zinemagile ospetsu baten agentea eta prentxara ematen duna. Hori da Rifkin? Ez, Rifkin ez. Emakume bat, orduan, bera dator Donostira senarrakin. Senarra da idazle frustratu bat eta zinema irakasle izan zana, eta behaien harremana ez dijoa oso ondo, eta badirudi emakumea, spoiler gehiegi egin gabe, bere bidetik doa, eta gizonak ezagutzen du mediku bat, doktore bat Espainiarra, Elena Anaia, eta haien artean sortzen den pixka bat harremana, eta bidean juten dira ezagutzen ere Donostiako txoko batzuk, Pasai Donibane adibidez oso ondo azaltzen da, eta... Pixkat gidea turistiko kutsua ere badu? Ez dut uste, gehiago da gida zinematografiko bat, pelikulan zehar daude amets asko, eta orduan amets horietan protagonistarenean daude irudikatuta zinema europeoako hainbat, eta Amerikarreko baita ere klasiko askoren keinuak eta imitazioak, eta keinu horiek zinema zale askorentzat nik uste erakargarriak izango diela. Azken finean, zinema maite duen ikusle batentzat pelikula atsegina izan daiteke, ez da pelikuloi bat, ez da sari asko eramango dituduna, eta ez da Woody Allenen pelikulen onenetan ere sartzen. Iruditzen zaite lehenengo garaiko Woody Allenen horren mailara ez da iristen. Baina, kaskarra ere ez genuke esango. Eta bai pixkat harritu nagoena da, Prinzipe Aretoan naizela, eta oso txalo gutxi entzun ditu dela bukaeran. Ja, baina, tristura ere badago, ez? Tristura giro bat edo ez dago zinemaldian. Horregatik ez dago erakustaldia hondirik nik lehengoan egon nintzen batean, eta hala iruditzen txalorik ere etzan egon, ez da protestarik ere. Ez gaude denok pixkat lehelotuta bezala. Ez dakit, baina umorea ez dezagun galdu, ez? Eta saiatuko gara hemen Zurrelako butakan, zinemaldian inguruko historiak ere alaitasunez kontatzen, iruditzen bazaizu. Hori berezkoa dugu. Eta, ez diazu galdetu, baina ohore bat eta privilegio bat egunotan zurekin lan egitea horrelako aktore batekin. Nola galdetuko dizut hori ba? Eskerrik asko nire oso gustara nago. Pelikulara itzuliz, Donostia agertzen da, Donosti eder bat agertzen da edo? Bai, esan bai. Donostiarrek erraz identifikatuko dituzten tokiak daude, eta zinemaldiaren bueltan, Maria Kristina ingurua, Frantzia pasealekua, Bulebarreko kioskoa, beste, badaude Aieteko parkea ere momentum batean, Mirakontxa inguruko pasealekuak, egia esan, gainera, historiak badu zentzua, zinema jaialdi batean, pixka bat nola girotuta dagon, eta izan zitekeen Cannes edo Venezia, baina kasu honetan Donostia da, eta iruditzen zait, abidez ikusle frantsesei asko gustatuko zaien pelikula bat izango da. Eta lortzen duzu hemengoa izan da, pixkat perspektibaz ikustea lekua. Askotan hemengo kaleak edo gure kaleak ikusten ditugunean, sinesgarria egiten da historia, hor kokatuta dagoenean. Hemengoa izan da, Bai, nik uste baietz. Lortzen duzu pixkat perspektiba hartzea, edo distantzia pixkat hartzea. Bai, gainera, astentzea ikusten da, bakizu Woody Allenen pelikula dela, inglesez hitzengo dutela pertsonaia guztiek, direla izar batzuk, datozenak Donostira, eta giro hortan, nik uste sartzen zehala. Ez dago referentziarik euskal kulturarekiko ezerre, bakarrik zein ederra dan Donostia, ze ondo dagon jaialdia, gaueko, ez dakit. Musikarena, detaile txiki bat bakarrik, eta hori gaina bihar ezautuko dugu. Iñaki Salvador musikaria azaltzen da momentutxo batean pianoa jotzen Altxerri tabernan. Sistema bitxia da aurtengoa, ez? Sarrerak eta lortzeko. Nola egin behar da? Alde batetik, publiko orokor guztiak, herritarrek izan dituzte egun batzuk internet bidez sarrerak hartzeko, bakarrik internet bidez, eta akreditatuentzako dago sistema bat, baita ere klabe baten bitartez, eta hor aukeratzen duzu filma. Hor iten zaizu deskargatu zure akreditaziora. Orduan, akreditazioaren QR kodera dijoa sarrera hori. Gero, kontua da, zinemara jotean zeanean,
ni gaur konturatu naiz, asko zobea dela, ja, sarrera imprimituta izatea, ze jo naizenean, deskargatuta zeukaten sakeleko telefonoan beste bi akreditatuk, eta izan dituzte pixka bat arazoak hor sistemakin eta sartzeko, ez dakit, hurrengo egunetan igual ez du arazorik emango. Ez duke eman behar, berez. Berez ez, baina ni sakelekoakin baino nahiago dut nik izan igual ja pixkat viejuno naiz, baina sarrera paperean imprimituta. Oso ekologikoa ez da. Paperean eraman behar izatea. Baina, berez asmoa ez da paperean eraman behar izatearena. Ez, sakelekoan erakutsita aurrera. Baina, bakizu, bakoitzak hemen gure mania dazkagu. Nik ere paperzalea naiz, ikustezu. Ze beste pelikula ikusteko asmoa daukazu edo, ze ikusi duzu orain arte? Ikusteko aukera izan dut Patria telesaila, osorik, eta hori izan dut aukera ikusteko etxean ikusi dut. Bakizu Ane Gabarainekin egongo garela bihar, beste kontatzen dugu. Bai, hori da, eta Ane Gabarainek sekulako papera egiten du, beste aktorek ere bai, zen Mikel Askoreinek adibidez oso ondo lan egiten dula, baina. Gaia, edukia, tratamendua. Bai, tratamendua. Hori guztia bagenekin, ez? Bagenekin, badaki Patria liburua irakurri dutenek, edo sare sozialetan haren berri izan duenak. Bai, baina, hobe da, bintzat, zerbait jakitea historia ez, eta, kontua da bi familia, familia bateko gizonak aita enpresaria da, eta jasotzen ditu mehatxuak, pintaketak, eta dirua eskatzen dioetak, eta gero beste familiako seme zarrena etan sartzen da, eta atentatu batean parte hartzen du, eta atentatu horretan hiltzen dute enpresaria. Bi familia horien historia da. Gero kontua da nola dagoen hori kontatuta, eta iruditzen zait momentu askotan dagoela pozoinetik, abertzalekiko gorrototik kontatua, euskal kulturarekiko ezjakintasunetik, badaude detaile batzuk ez diela inola ere sinesgarriak, eta guretzat ez dira sinesgarriak. Guretzat behintzat, thriller batean Txileko hegoaldeko ikusle batek Euskal Herriaz askorik igual ez baldin badaki eta ikusten dunak, edo Kaliforniako batek ikusiko du drama bat eta thriller bat, eta baina hala ere narratiboki ere nola kontatu den historia, arlo politikotik aparte ere ez nahu askorik asebete. Eta daude estena batzuen errepikapenak etengabekoak plano desberdinak hartuz, pentsatuz momentu batzutan horrekin historioaren dramatismoa eta tentsioa lortuko dezakezula, eta nahi ez zait iruditzen, eta gero gauza batzuk inolako zentzurik ez daukatenak, apaiza oso muturrekoa, iaia falta zaiona terrorista jartzea. Patxi Santagariak egiten du, ezta? Eta gero, detaile batzuk ere ez dira oso sinesgarriak, adibidez, etako presoa kartzelan dago, juten zaio anaia gaztea, ez da izen bat urten ondoren elkar ikusi gabe, edo denbora bat bintzat elkar ikusi gabe, hasieran ze poza bata bestearekin ustez, eta presoa hasten zaio iseka homofoboak egiten, homosexuala dalako anaia. Hainbeste denbora elkar ikusi gabe egon ondoren ez daka zentzuik, gauza batzuk dira bai narrazioa, histori hori, baina kontua da idazleak berak, Patria azken finean da idazle bat esantzuna berak nahizula abertzaletasuna desprestigiatu eta abertzaleen kontra egin eta liburuan oso garbi gelditzen da. Ematen du behintzat, persona horiek ez dutela kontraesanik erakusten, ez? Eta mundu guztia dauzka kontraesanak, eta hori izango zen, niretzat behintzat interesgarria, ez? Norbaitek azaltzea persona bezala, eta hori ez, bere kontraesanekin, eta nahiz eta autu batzuk egin, hori niri behintzat da personaiengan interesgarria iritsi zaidana, ez? Baina, esaten duzu dunez, oso planoak dira eta oso muturrekoak dira, ez? Momentu batzutan badaude kontraesan batzuk, eta kontraesan horietan asko laguntzen dute, aktorek sentsibilitate bereziakin lantzen dituztela pertsonaia horiek eta gizatasuna ematen diotenak. Baina gero badaude hori historiatik ateratzen zaituzten zenbait detaile, ez? Esate baterako, dihoazte 3 neska gazte omenaldi batera,
eta daukate jarrita musika, mucha polizia, poca diversión, kontrola iristen da eta ez dute abestiak kentzen. Hori ez dira kuestio politikoak, dira gauzak ez dianak sinesgarri eta ateratzen zaituztenak ez daulako benetan ez eta gidoian ere ez dagoela euskalduntasunetik, euskal herritik Euskal Herri batetik eginda dago, ez? Bai, Euskal Herri batetik, bai. Ze hori ere aitortu behar da. Ezin da esan egin digute eta guk egin behar dugu ze egingo digute, ez. Ekoizle eragilea eta gidoilaria Donostiarra da, Aitor Gabilondo da, eta berak aukeratuzun patriaren eskubideak erostea eta errealitate hori bere moduan horrela kontatzea. Baina, zilegi da baita ere, gero kontatzen duen hori ez baldin bada fidela errealitatearekin, kritikatzea eta ikustea ez dela errelato bakarra eta errelato erabat sinesgarria ez dela hori. Beste kasu bat, 7. ataleraino ez da iristen tortura kontuak eta azaltzen da 7. atalean. Baina torturatu duten hori, etakide hori, torturatzen dutenerako azaldu da etakide horrek akatu dula, hildula jende asko. Justifikatzen da orduan nola bai. Eta inolako momentutan ez da iradokitzen arma bat inoiz hartu ez dutenak ere torturatuak izan direla. Aldiz, etaren helburu izan direla, bai azaltzen da, bai enpresari bat, beste herritar gizarte zibileko beste pertsona batzuk ez direnak guardia zibilak edo poliziak. Orduan, hor iruditzen zait badagola oso parteko ikuspuntu bat, novelan zegoena eta teleseian ere badagoena. Oso partziala orduan, ez? Horren harira eta bi hitz joanekin behar dugu, Mikel Zabaltzaren dokumentala ikusi behar duzu. Bai. Gaur berrian gainera azaldu dira, hemen ilobak, Mikel Zabaltzaren ilobak, azaltzen dira dokumentalean, eta uste dut oso dokumental indartxo izango dela, aste artean ikusiko dugu eta beste egun ematean hona etortzen baldin banaiz, komentatuko dugu dokumental hori eta ikusitako beste pelikula batzuk, ze Euskal Ekoizpenetan ere badaude dexente, euskarazko 4 fikziozko film, Nora, Ane, Atarrabi eta Mikelatx, eta Hilkan Paiak, beraz, izango dugu zer komentatua Zurrelako butakan urtero bezala. Osondo, mila esker tortzeagatik. Eskerrik asko. Lehen ikusi dugu zein izango diren sail ofizialena aurkeztuko diren lanak. Lehian Euskal Herriko ekoizpen bat egongo da, Akelarre. Gaztelaniaz eta euskeraz filmatua. Beste egun batean pelikulako aktore protagonista bat izango dugu hemen. Baina gaurkoz, amaitzeko ordua iritsi da. Utziko zaituztegu Akelarre pelikularen irudi batzuekin. Gozatu zinemaz. No me explico por qué en este país de los vascos hay más brujería que en cualquier otro lugar del mundo. La gente de aquí es inconstante como el mar. Buscamos a Ana Ibarguren, María Ibarguren y Olaya Isas. ¡Contra la pared! Egun makatxelotzen ari dira. Baina batera eramaten dituzte. Makel batean lotu. Terra egiten dituzte. Meserek. Las danzas más macabras son aquellas que se celebran en los bosques y solo ellos han celebrado los ritos del sábado. Padre Cristóbal, usted sabe bien que no somos brujas. Es una vieja canción. ¿Qué tiene de malo? Cántalo. Ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi beste berorik. Declaradas culpables de participación al sábado serán quemadas en la hoguera. Ez dugu nahi beste berorik. Zure musuen sua baino. ¿Harías el sábado para nosotros? Por supuesto. Sua baino. Ez dugu nahi beste berorik. ¿Y si el sábado no existiese? Si solo fuese un sueño. Musuen sua baino. Ez dugu nahi beste berorik. Si el sábado es un sueño, soñamos todos el mismo sueño. Ez dugu nahi beste berorik.